Proiektu hau da prozesu baten emaitza, eta prozesu horretan, momentu honetan, proiektuan parte hartzen ari den eragile horiek ere prozesuan parte hartu dute. Beraz, nolabait esateko, elkarren artean sortutako, sorkuntza prozesu baten ondorioz sortutako proiektu bada, eta horrek daukan balioa ere azpimarratu nahi dugu. Duela 3 urte edo, DGLS, Debagoienean gizarteratze eta laneratze sarea eratu zen, eta hor 20 piku eragile parte hartzen dute, eta horretatik apur bat txertaketa, lan munduan txertaketa batez ere zaurgarritzasun egoeran dazen pertsonen lanketa garatzea eta elkarlana zelabait egitea proposatu zen. Proiektu honek nolabait esateko 3 fase ditu, ez? Hasieran eragile batzuen aldetik irizpideak betetzen dituzten herritar talde baten azterketa eta orientazioa egitea. Bigarren fasea da formazioa jasotzea, hainbat formazio edo modulu desberdin dazkagu, eta bukaeran formazioa jaso duten pertsona horien laneratzea. Gure kasuen soldadurako formazio emuten gabit, ez bakarrik soldadurako formazio teknikoa, baita bai, gizarteratzeko edo laneratzeko ongi etorriko dien edo aberasgarriak izan lehizkeen hainbat balore bai, ez? Bai, kulturalak, ohitura aldetik behar dienak bai, aberasgarriak pentsatzen jaku, eragileekin lanean ibiltzea, eta azkenean enpresekin dakun gertutasun hori, ez? Hartu emun horrekin, nolabait laneratzeko pausu emuterako orduan, azkenean gertuko harreman hori izateak errestuko duzko. D2030-etik lehenengo balio nagusia izan da eremua bera esploratzea, eremuan bertan lanean diharduten eragile guztiekin, eskualde mailan izango duela inpaktu bat, eta D2030-etik bide laguntza hori eskura daukatela.